Geratzen ari gara, beraz, klaketa egingo dugu, eta hasiko gara. Kaixo. Kaixo guztioi. Ongi etorri, azkenengoz, Azkenengoz ez. Bai, azkenengoz existitzen hasi den programa honetara. Que susto, nik azkenengoz lehenengo saioan, ez notun ulerketan julen. Baina bueno, kaixo hori da. Egunon, arratsaldeon edo gabon, ez dakigu ze ordutan zabitzen gure ikusten, beti da ordu onago ikusteko. Bai, eta beti zarete ongi etorriak, noski. Hori da, eta ongi etorri, bereziki Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko Aretxabaletako kampuseko gure platora. Hori da, gu. Eta konkretuki, ongi etorri, gure podcastera. Ongi etorri, ekosistemara. Izenak esaten dagoenez, gu ikus entzunezko komunikazioko ikasleak gara, eta amentxe gauz, zuekin batera, bidai batean sartzeko, eta zuek batez ere ulertzeko zergatik gauden hemen, eta zer egiten dagoen ikasten duguna hain berezi eta hain, ez dakit, kutsu berezi batekin... Bai, kutsu berezi batekin ikastia. Bai. Julen, lehenengo gauzia, gure ikusentzulei inbiako duna gure buruak aurkeztu aurrera. Bueno, izena badakizue, niu Julen Iglesias naiz, 4. mailako ikasle bat, eta zuekin, bide lagun izango naiz kapitulu hauetan zehar, eta nire alboan dago. Ni Jone Markuleta naiz, 23 urteko oinatiarra, beti asko dut 23 urteakotela Julen, ibazuten esaten dut 17 urteakotela eta 17 urte horretan geraketa naiz, baina ez, 23 urteakotia, 4. mailan gauz bisok, eta hori, bueno, gure lehenengo aldixa baita zet honetan Julen, ken marabila, zenbat gauza jarri oskoen, behi hor pitxar bat, ez zala horregon biako, baina, pentsa bola horregotia. Egarri hongo gara, programan zehar ez da. Bai, eta hor botella bat, inola, botellari, gorde. Espacio patrocinado. Bueno, gu 4. mailako ikasleak, eta hau zeindako zuzenduta gongo da. Julen, zeindako zuzendutako podcasta. Zeinek ikusi beharko ben, podcast maravilloso hau. Lehenik eta bain, zuentzat. Baina, hortaz aparte, noski, ona etorriko diren, etorkizuneko ikusentzunezko komunikatzaileentzat. Bitu. Julen, nik gauza bat argi dakotena da, 4. mailako batek besta ez da boile ikusiko podcast hau. Eta ez dakitxe segaltzen dago, oso divertiagarria gara. Bai, baina hemen ez nago ados zurekin Jone, nik uste 3 4. mailako pertsona ikusiko dituztela, eta dira, hemen kamaratzean daukagun jendia. Bai, hori, atxalo bere bat eure iri. Espero gutxienez, klaseko eta pisukideak, animatzea ikustea, baina ez da haientzat berez, hau, etorkizuneko komunikatzaientzat da, eta pixka bat, mundu hau zertaz doan jakin nahi duena entzat, orduan. Hori da. Bueno, Julen, eta gu alako dinamiko, alako azkarrak eta alako divertigarria gara, gure saio hau ez dela bakarrik batzutan, farran gehiago. Noski beti farran gehiago. Baina, gure saio honetan ez gara zuten bakarrik egongo, baina, etorriko dira, gurekin kolaboratzaile moduan, Lara, Irati eta Leire, 4. mailako beste ikasle batzuk, eta podcast honetan azaldu moduan kolaboratzaile lanak ingo da behila. Orain kamaratzean dauzenak, alegia. Horea. Ikusiko dauen, 4. mailatik ikusiko dauen, podcast ikusiko dauen 3 bakarrak. Eta etorriko dira, hori, lehen azaldu mura, kolaboratzaile moduan, dinamika, jolas, erronka, ezberdin batekin saio bakoitzeko. Pizka bat, gu nervioso jartzea, ez da? Gure zona de confort, esaten da horretatik urtetera. Eta, hori gutxi balitz, baita etorriko dira gonbidatuak. Gaur ez. Zoritzarrez, gehu gauz, mano a mano. Gaur, Julen, zutan ebakarrik egon bigara. Claro, eske gauza asko azaldu behar ditugu gaur. Claro, eske gaur da, lurreratzea. Gure podcastean, eta gero ya, hemendik eta dana, gora. Unit 1, esaten dana. Hori da, listen, never... Bueno, ez dakit ditzen etxatu ondo urten. Bueno, orduan, gure saio honeik, eukiko daue, zea diferentiak. 3 atal ezberdin. Lehenengo, egongo da sarrera txiki bat. Ontxe bertan bukatu duguna. Ontxe bertan bukatuko duguna. Bueno, bukatzen egara ja. Hori da, sarrera txiki bat, eta sarrera horretan, apur bat esplikauku,
kapitulo horretako edo atal horretako gaixa zein izangoan, eta zeren inguruan berba ingun. Beste alde batetik, bigarren atala izango da, 3 kontzeptuen maila, dala, 3 erregen maila moduan, 3 kontzeptuen maila, eta ondoren, etorriko da, gure kolaboratzaile maitea, Leire Lara edo Irati, bea jakingo dau, zerrekin etorriko da. Nordaki zein izango dan gaurkoa. Hori da, ez du eze besango. Eta Julen, nik uste dut holaxe kompleto dauela gure sarreria. Orain bai, amaitu dugu sarrera. Gauza bat, ez du esan zeri buruzin gaur berba. Zein da gaurko gaia ba. Bueno, gaurko gaia da, gure podcastaren izenburuak esaten duen mora, ekosistema, eta ekosistemak biltzen duen, Mondragon. Iko, esan nahi dau, ikusentzunezko komunikazioa. Hori da, guk iko esan argi geratu daia. Hori da. Ekosistema, eta apur bat, nun gauden, esango duguna, ez? Bueno, momentu enten, gustora eserita platoan. Hombre, estamos gaude nahi dugun moduan. Eta, Julen, nila, sarrera mongo dutzut, sarrera luze honta auta gero, mongo dutzut sarrera txiki bat. Dela, zuri, 3 kontzeptuen mailekin azteko, ez dakitze 3 kontzeptu ekarri duzun, lehenengo atalonetarako. Beira, azalpenekin azteko, eta nola gaur pixka bat edukatiboa izango dan kapituloa batez ere. Bai. Ekarri dituan 3 kontzeptuak dauz graduarekin lotuta. Eta hemen ikasten dugunekin lotuta. Oso ondo. Eta lehenengoa, igual, izen ambizioso egia jarri diot, baina usteot aska ulertuko duzula. Eta da, munibertsoa. Wow. Orduan, nola... Munibertsoa, ez? Hori da. Zerkin guratzen gaitu. Batzuk esango dute, Marvelek daukala crossoverrik handiena, baina neuk esango nuke, Mondragon Unibertsitateak daukala crossoverrik handiena. Eta orain, zergatik azalduko dut. Esan bezala, gu ikusentzunezko komunikazioko ikasleak gara, baina hori da, kampusa besterik ez. Gero, fakultatea egongo litzateke, humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatea. Bai. Eta fakultate horretan, guk partekatzen dugu, adibidez, Eskoriatzako magisterioekoekin. Bai. Gure lagunik onenak. Beti. Eta gero egongo litzateke. Eta Bilboko Asfabrik. Egisa da, oin zabaldu. Beti azketan gara Bizkaitar horreikin, berrisa da. Baina hor dauz, Julen. Neu Bilboko anaz, esan nahi dut, akorda barko nintzateke. Humanitate digital globalak, nun dau, kampusa, zorrotza horren. Hori da. Polit geratuko den zorro zaur horretan. Bueno, bai. Hori da, 3 kampus. Hor dau pixka bat kokapen hierarkikoa. Eta gero gorago egongo litzateke Mondragon Unibertsitatea osorik. Orduan, fakultate guztiak hori da. Gure aita santua balitzu ezala. Hori da, amen. Orduan. Gure kampusa dau kokatuta Aretzabaletan. Dela, 5.000-6.000 inguruko herritxiki bat. Arrasate alboan, Gipuzkoan. Eta horrek sortzen ditu hainbat egoera oso kurioso, izan ere, unibertsitate gutxi ezagutzen ditut herritzikitan kokatuta dauzenak. Ja. Eixa da, Gipuzkoan badauzela hainbat. Bai, gehixen bat Mondragon Unibertsitatea nik uste dauela Gipuzkoan, bai, Debagoienako baiaran asko, Arrasaten, Julen lagundu. Arrasatekua. Bai, Arrasatekoa nola da? Goieskola Politeknikoa. Gero Oñati aldean dago enpresagintza, eta hemen Aretxabaletan eta Eskoriatzan humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatea. Guk laburtuta esate xauela UESI. Humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatea. Orduan, IKO eta UESI. Horiek dira bi kontzeptu klabeak. Hori da. Bueno, eta munibertsoarekin pizkate jarraitzeko, esan beharra daukagu, hemen graduan, pizka bat ezberdin egiten dugula lan, ezta? Bai, izan be. Azterketaik ez dago? Ez? Inoiz ez dizut galdetu, baina ze deritxos horretaz? Betexat gauza bat, marabillosoa kontuan hartuta, nik esaminetan nire potentzial dana ataraten, Julen. Nik batxillergoan iten hemen esaminetan, nire potentzial dana ataraten, eta selektibidadia hemenetan nire potentzial dana erakusten. Orduan, hemen erabiltzen duen metodologia ez da izango asignaturaka eta ez da izango azterketatan ikasiozun hori dana botatian, sino que izango da
taldeka lan egin, eta talde lan horreik erronka moduan plantea zure buruari, eta erronka horreik aurrera ataratian oinarrituko da hezkuntza metodologia bat. Bai. Ezarritia. Ez hainbeste azterketetan oinarrituta, baizik eta proiektuak edo moduluetan oinarrituta, eta, bueno, esango nuke pozik hau dela, eta ondo funtzionatzen den zerbait da. Jende asko horregatik etortzen da. Bai. Orduan, efektiboa esan beharko da. Baina, Julen, esan beharra daku, emuten dagoela hemen, ez dozula esaten dozula. Ez dozu esaminik egiten, baina lana egiten dozu. Hori da, batzutan ikasten emongo zenuna, baina lan askoz intensoagoa. Bai, eta ikasteko beste modu bat. Ikasten dozu, gauzak egiten, guk ikasi du podcast bat egiten, podcast baterako platua monta egiten, podcast baterako argisa jarten, podcasta egiten dunean. Bai. Orduan, bueno... Gure arazoa ekin, bai, osea... Bai, ez pentsa erraza izan danik, baina mentze eta platoko gauzak ikasten duzu, telebistako programa bat platuan inbiar duzu momentuan. Orduan, da, ikasten duzu, iken. Baina horrek ez da gure esatia, teorixarik ez dakotzunik, zure teorixa esatisa bekiko duzu, baina hori. Eta Julen, aurrekoan berbaiten gebetzenean, kamaraz kanpora, zu kontau zeben, zuretako ez dela bakarrik importantia katxarreria ikastia, sino que unibertsitate honek baita emuten dauela beste aukera bat, zu pertsona moduan baita azteko, ez? Bai, nik uste arlo emozional hori bai asko lantzen den zerbait dela, eta orokorrian, pertsona batetik oso emotiboak, eta emozio horiek zentzu baten edo besten, kudeatzen dakiten pertsonak, ateatzen gara. Hemendik eta neu asko nabari dut, batez be unibertsitateak emondi dana izan dela, sekulako evoluzio pertsonala. Bai. Eta hori, askotan bebai da, talde lanagatik. Bai, eta askotan, baina, gu oitu garelako zentzu baten lanaikera gustoko dugun personakin, gustuko ez dugun persona batzukin, eta azkenean hortik beste ikasketa batzu jasoten duzula, azkenean lan individual, ez? Hezkuntza metodologia individualista badakoin beste unibertsitate batzutan, igual ez duzunak ikasiko. Beti egongo dira talde lanak bai, baina hemen ikasten duzu taldean lan egiten, ikasten duzu bakarrik lan egiten, ikasten duzu egoera batzuiri aurre egiten, ikasten duzu, ez dakit lan aurrera ataraten, aldozun, ez dakit, ritmo jakin batzutan, beste exigentzia maila batekin, ez dana ikasi, dana tragau, eta ondoren bota. Orduan, bueno. Argi geratu da dira bai, talde lanean ibiltzea, ez dala askotan erraza, eta hainbeste sustatzen dala, batez ere, komunikazio munduan egin behar diren lan praktiko gehienak jende asko behar dituztelako. Bai. Orduan, nik uste honekin gutxi gora bera badaukagula testu ingurutsoa. Bai. Osea, eta gaina urrengo kapituluetan jungo gara txikikerietara, eta txikikeriei divertigarri horietara, baina hause da batez be, zeuek izan dezazuen ideia generala. Baina, guztiz, osea, oindik graduarekin lotuta dagoen, baina guztiz ezberdina den zerbait, da, 3. eta 4. mailan, karrera bitan banatzen dela. Eta orduan, itzain behar dugu, ibilbidei buruz. Bai, meloi bat. Meloi bat. Bueno, momentu honetan, graduak 3. maila llegatzeakoan, bi ibilbide ditu. Lehenengoa izango litzateke ikusentzunezko sormen tradizionalagoarekin lotuta dagona, eta jorratzen duena pizka bat gehiago, ez dakit fikzioa, irratia, telebista, dokumentalak, bai, osea, pizka bat, gero produktora batek egingo lukeen lana, jorratzia. Hori da. Eta bigarren ibilbidea, da komunikazio digitala, eta sartzen da pizka bat gehiagoa. Marketinean, markagintzan, komunikazio, enpresako komunikazioan. Hori da. Orduan. Bai, hori da, ondo azalduta. Geu, hemen, bigarren ibilbidekoak gara biok. Eta beti defenduko bigarren ibilbidea. Eta esarri behar dugu hemen, bigarren ibilbideko diktadura. Orduan. Bueno, baina etorriko dira baita lehenengo ibilbidean inguruan berbaingo dozkun jentia. Bai. Lasai. Ez gara inor diskriminatzeko moduan arituko, baina noski, defendatuko dugu komunikazio digitala hasta la muerte. Orduan, gainea, bigarren ibilbideak, momentuz bakarrik bigarren ibilbideak, duala egiteko aukera dauka,
eta, bueno, zuta biok dualean sartuta gaude. Bueno, baina, igual azaldu beharko dugu zer dan duala, entzuten da bilen adentzat, bueno, duala hitia da, laburkia azalduta, enpresa baten lana egiten hasten zara, komunikazioko ikaslesaren bitartean, hirugarren eta laugarren mailan markatu. Hirugarren eta laugarren mailan, zauz, ikasle moduan unibertsitatean eta egongo zara ikasle moduan enpresa baten lanian baita. Hau da, praktika, luze eta ordainduta. Ordainduak, hori da. Julen eta ni, dualista gara, dualeroak. Horrela esango da. Ez dakit nola esaten da. Dualeroa gara. Dualista emoten dauz seguru etxe bateko zerbait. Bai. Baina... Ez, baina, bueno, ba hori. Eta zuke saldu duzu mura, hirugarren urtetik hasi eta laugarren urtean TFG bukatu arte, ba, enpresa baten lana egiteko aukeria dakozu, eta hori beti bigarren ibilbide hartzen bozu. Ibilbide ona. Ez. Eta... Zuzena. Hori da, zuzena. Eta hori ez, Julen? Apur bat duala, bi ibilbideak, eta... Zeu gustora ibiliza dualean oin arte? Ni gustora ibilen ez dualean, nik suerte asko eukidot. Zan beharra dokagu bai, oso subjektiboa dela, pues azkenian ikasle bakoitzak enpresa batean amaitzen dauelako, eta askotan esperientzia oso ezberdinak bizitzen dielako, eta enpresak berak arlo ezberdinetan ibiltzen dielako. Bai, hori da. Eta nik uste dut hori dela baita, azkenean ikasketa prozesu honek berezik, oza, ikasketa prozesu bat berezik dagoena ez, zure ikasketa prozesua eta nire ikasketa prozesua totalmente ezberdinak izango dira, zatik bisokin arren gradu iguala, duala eta ibilbide iguala, oso ikasketa ezberdinak eukiko geben, zatik bisofan gara totalmente enpresa ezberdinetara lan egitera, eta gure enpresak, zuria publizidade inguruan lan egiten dau, niriak gai sozialen kudeaketan eta holkularitzan beste enpresa batzutan. Orduan, bueno, lan egiteko komunikazioataz ikasteko beste modu bat eta modu ezberdin baten. Orduan, bueno, Julen, hirugarren kontzeptura salto egingu? Bai, ze gaina oso lotuta dau, ontxe bertan esan duzun zerbaitekin, eta da, bakoitzak ikaste esperientzia ezberdina bizi dauela, eta horretarako, hemen ebalatzeko irizpideak, ez dira hainbeste, ez dakit, fizika azterketa batean aurkituko zenun batetik amarrerako nota hori, baizik eta jorratzen ditugu kompetentziak. Eta askotan, izaerarekin eta jokabideekin lotuta dauzen kompetentziak. Orduan, hau txokantia da, zekaro, jendia, geube, aurretik aiatzen gara, honi buruz ezer jakin gabe, eta batian, ebaluatzen ari gaituzte, zenolako konpromisoa daukagun gauzekin, edo... ez dakit... Zenolako erantzukizuna dakun. Edo ahosko komunikazioa, edo... Bai, eta nik esan bine bena, Julen, lehen komento du mura guk erronkatan lan egiten dula, bueno, ez du ondo azaldu igual, baina graduan modulokal lan egiten du. Hau da, guk modulo adiketa xau, irakasliak esarketan dozkun erronka bateri. Hori da. Demagun, hilabete hasieran gatozela eta irakasliak esaten dozku. Begira, dako zue, hilabete bat eta erdi, telebista programa bat iteko. Orduan guk klase ezberdinak jasoten du, bai platuan, kamera nola erabiltzen den, bai gidoi egintza, telebistako gidoi egintza nola egiten den, bai grafismoa nola egiten den, zuzeneko bat nola egiten den, zuzeneko kamera hori nola ebalten den, errealizazio gelia, nola ebalten den, bueno, danetik jasoten du klaseak, eta ondoren aurkeztu bihu hilabete eta erdi horren ostian, zuzeneko baten bidez, gure telebistako programa gu sortutako eduki danakin. Hori da. Orduan, hilabete eta erdi horretan, lusaketan dan, modulo horretan, irakasle ezberdinak sartzen dira, lantalde ezberdinetan, bueno, markatu ezberdinetan, ez lantalde berdin baten lan egiten dozu, taldeak moduluan arabera, edo erronkian arabera, txikinabak edo ondixabak izaten dira, eta iken dozuna da, gero, Julenek esan da memora, kompetentzia bidez, nola ebalu egiten dozkuen, eta ebaluaketa sistema, ez da bakarrik izaten amaierako emaitza horren nota bat. Izaten da, hilabete eta erdi horretan egondan lan dana ebaluatuko dauen nota bat. Eta beti daulotuta, evoluzio pertsonalaekin. Hori da. Eta hilabete eta erdi horretan, garatutako
pixka bat gaitasun horien lanketaekin, ez da? Askotan, gehiena, talde lanean laburtu daitekelako, baina talde lanak bebai, behar ezberdin asko ditulako. Hori da. Orduan, ez dakit, momentuz, uste dut, ondo jundala, kompetentzien ebaluak eta gure kasun. Bai, bueno, eske, dan beti sistema bat, sartzen zaren unibertsitatea, eta zaten dutzue, bueno, denporiakin fango zara... Ez gara oitzen, ez gara guztiz oitzen, Oitu biharrian fango zara ulerketan. Bai, ulertu bai, baina beti, zauz, azkenian zenbakizko nota bat itzoiten. Bai, eta hori bai, arazo bat izan daiteke. Bai. Benetan ulertzeko sistema, esan nahi dut. Bai, eta hori, gure ebaluaketa sistema da A, B, C, D, E. A notarik onena izan da, eta E notarik txarrena izan da, orduan guk ez du jasoten. Guk jasoten du B, jasoten du A, jasoten du C, jasoten du E, edo D. Nik uste horrek bebai, ambiguotasun horrek, jokatzen dauela gure alde, askotan, C bat izan daitekelako bost bat, baina izan daitekelako 6 bat. Claro. Edo 6 eta piku. Claro. Eta A bat izan daitekelako. A baten kasuan igual gehiago mintzen dago, ez da? Hau ze da, 10 bat, ala Hau da, 10 bat edo bederatzi. 10 bat, ez da? Beti 10 bat. A bat, beti 10 bat. Beti gora. Baina, hala ere, nik uste, gure gaurko kolaboratzaileak hobeto esplikauko digula pixka bat nola funtzionatzen duten kompetentziak, ez da? Vale. Mongo diogu paso, orduan? Hori da, aurrera gure kolaboratzaile... Lehenengo kolaboratzailea. Hori da. Irati, non zaude? Hori da. Aurrera. Irati Álvarez. Kaixo, Irati. Kaixo. Zer moduz? Ondo, gerturatu, mesedez, mikrofonora. Eroso jarri. Gure set honetan, Irati, ze pentsaik esatu gure seta. Bueno, zuekin ezain beste. Bueno, vale. Ze pentsaik esatu gure set hau, Irati. Politxa, gehien guztu gatana porrotx izan da. Porrotx, la maskota, el equipo, duda-gabe. Bai. Hemen dakagu kamerarekin, dana grabatzen. Oso, ondo, Irati, zerrek herri oso preparauta? Zer dinamika, zer jolas dako zu preparauta guretako? Bueno, pixkat aurkestengo nire burua. Bai, barkatu. Noski, bai. Ez dizugu protagonismo emoten. Guk ezauketan duen dela laburtetatik, eta orduan naturala barkatu. Ni Irati naiz, Irati Álvarez, 21 urte ditut, laugarren mailan hauekin batera. Eta, etorkizunean kazetarixa izan nahiot. Baina, Valiente. Bestelako gradu batzuk eta ikusten gradua maitzauten erako, eta oin ja ez dakatain klaro. Eta, gaur ekarri dutzu dinamika... Irati, txoen, gauza bat hemen galdetu bidana gure ikusleandako zuzesara. Ibilbide bat edo bigarren ibilbidekoa. Hau da, komunikazio digitala edo ikusentzunezko sormenekoa zara? A ber... Ja, zik hasten duzu. Zik hasteuten ez? Hombre, zik hasten duzu. Hemen bigarren ibilbideko diktadura. Hombre, gero ja zekusek esatzen, bixetatik apur bat. Bai, noski. Baina, aurrera. Barkatu, aurkeztuko zuete... Dinamika, bai. Bota. Nik, oin gozaiela hitz egiten ikasten batzen inguruan, nik ekarri otzu dinamikia, ikaste maitzekin zer ikusi dakana. Azteko, aurkeztuko izkizuet, kurtso ikasturte bakoitzeko modulo bat. Abeira. Komenta hoingo dugu modulo hori. Oso ondo. Eta horren ondoren, jarriko tzagu ikaste maitza bat. Ekarriote ikaste maitzen zerrenda bat, eta zuekin gozuena da, lotu maila hortako modulua ikaste emaitza batekin. Nik uste etxetik da bienak ulertuko dutela, ez da. Bai, gustatzen mora dela. Espero. Hasiko gara orduan. Lehengo mailako modulua, okera dutena izan da gazkilaritza. Guk gaitz zilarmendikin eman genuen. Bai? Bakatu gaizki izan badota bizena. Musu bat, gaitz. Ez da gitzea, kasue aipatzeko modulo hortaz. Ez ja pasau da enbeste denpora, baina nik oso horitzapen honakot modulo horretatik izan zen, kasi unibertsiara sartu teukioen lehenengo modulua argazki gintzana, eta beti etorten dia argazki zen, beti dau bat emat lehenengo mailan dakizena asako argazki gintzatik, eta orduan izaten da, ez dakit, igual graduari hasierako xarma bat emute xauen modulua, eta orduan oso guai egon, esan bai. Neu, bakarri dakate gehiago, esateko, bakarri daukana da. Neu konparatuko nuke,
lehenengo zita bat bezala. Osea da, bai, oionek esan dagoena, lehenengo impresio hori, ona, eramateko, etzera. Eta orduan da, Osa, zita bat ondo urteten den, ez da? Hori da. Bale. Osea, bigarren zita batera, eramango dauen, lehenengo zita baten adibidea. Bale, wow. Bai da modu bat, ilusinuak erazten gara anok, normalian, beste hitz egin da, eta berestiek berdin esaten da. Normalian, esaten dela, sartu unibertsitatera, eta ja, lehenengo momentutik, ja, kamara bat ikustetzula. Ez que oso rosa da, kamara bat ikustia eta... Ikasi zelan juten dian kamarak, eta bai izan zela, zehose, nahiko positiboa, Bai, da gainera izan zen modulo bat, gure erronki izan zen, ekaitze proposatu eskuna izan zen, gure tutore moduan modulo horretakoa, gu autorretrato batez gure ikaskideei aurkezketia. Orduan, pentsau bizeben argazki bat, pentsau bizeben nolatara, justifikago bizeben hori dana. Orduan izan zen, beste modu bat zure burua aurkezketako, ez? Azkenean, jente barri baten aurrean, unibertsitateko lehenengo gunean, jente barri baten aurrean, orduan, bueno, ezagit, nik... Oso polita. Bai, ezki kariñoskokin gordetzen duten ezea bada. Eta, ze imar diegu, ekaitzeko modulari ba? Bueno, lehen azaldu dut bai, hori, azalduta gero maila bakoitzeko gradu, modulua barkatu, gero jarriko diogula, esleituko diogula ikaste emaitza bat. Bale. Lehenengo ipatuko ditugu modulua. Osea, lehenengo testu ingurua. Ikaste emaitza ez, kompetentzia bat. Kompetentzia bat. Bale. Baina, bueno. Hori, bigarren mailan, ikusentzunezko entretenimendu edukiak moduluak arriotzuet. Bai. Dala, entretenimendu saioa, ez dakit goratzen dozuen. Nik, gainera, zurekin jone ineban usteot. Bai. Ez dakit, Julen. Neu COVID hartu nun, neu ez nun egin. Neu COVID egin egon nintzen etzin. Ez du komentau, baina gure mailari lehenengo, gure kursuari lehenengo mailan, pandemia bat aio xoakun. Bai. Pandemia ezagun hori, guk kursoko lehenengo mailan bizi izan geben. Orduan, bueno. Horrela gara. Orduan hola urten gara, baina, bueno, ez da pasetzen beti egon gara, beti nio aurrera Julen lasaio. Irribarretzu beti. Hori da. Bai, hau zen telebistako programa bat ingebela, hemen platuan, ni akordaik naiz. Lehen komentoten mura, hasi ginen gidoi bati, bueno, platora bajau, gidoi batin, kamarak trastea jenazi, igo ginen ordenadore gelara bertatik, animazioak egiten ikastera. Bai, izan zen, modulo bat bastante luzia zana, ez da gitzen batzian bilabete eta erdi edola izango zian, eta orduan gauzasko ikasik eben, eta bukaeran izan zen zuzeneko baten bidez gukin geben programa hori aurkezketia. Eta orduan, bai, tensio momentu hori ez, telebiztan egongo baldin bazinen mura lehenengo aldiz, baina ez hauz, baina bueno, bardura horrekin iken duzula dana, ez? Neu gerora errekuperatu egin nahuenian, COVID eta gero, deskubridu nun, posible zala, estresa, zerbait positibo esala ikustia. Eta estres puntu motivante eta indartzu hori, en plan, baina segurako kaosa, San platoa montatzia, eta baina gauzazko ikasten duzu, ez? Bai, oso teknikoa da. Bai, unibertsitatean ikasten dugun gauza badak estresak kudeatzen. Baita. Osea, egoten dira, ez dugu ezurrik izango ere, azken batean lantaldeetan iten dugu askotan lan, eta ikasi egin berda lantaldeetan lan iten, eta horrek batzutan eragiten dago estresa edo, baina bueno, urtiekin ikasiten da. Bai. Azkenian lan egitea, lan egiten jartzea bezalakoa da. Lan egiten gabiltz, básicamente. Bueno, irati guazen irugarren mailara, lusatu barik. Irugarrenean ekarriot ibilbidean arabera modulo bat. Bueno, lehenengo ibilbidekuentzako izango zen labur metraia eta hori, labur metraia. Bai. Ez da lagutzi. Eta bigarrenerako marketing kanpaina eta praktikaldia. Bueno, zuek nekin batera marketing kanpaina eta praktikaldia ukizen uten. Bai. Orduan, pixka komentako. Bai. Bueno, gu bigarren ibilbidean egon ginen, bigarren ibilbidea hilen gebitzen ez, iretik esan da demora, marketing kanpaina bat sortu behar geben, eta Julen, ni eta irati, nola dualeko enpresatean lanean gauzen momentu horretan,
dualeko enpresandako sortu bigeben marketing kanpaina bat. Marketing kanpaina, uzerotik hasten den marketing kanpaina bada, etorri zen Igor Elortza Zorlaneko langilea Museo bat Igor. gurekin tutore moduan, ez? Eta hemengo Xabigoakin batera, gure irakasleakin, Munoskuen marketing kanpaina batero oinarriak nola sortu, eta orduan bakoitzak marketing kanpaina sortu ben, etorkizunean zure enpresan, izan zan pizkat publizitatearen lehenengo... lehenengo urratsak, ez? Osea, ikustaldi hori egitea eta visualizatzea nola egiten den spot bat. Edo spot batean derivatu esaken beste eduki bat, porque kanpaina bat ez da zertan spot bat izan behar, izan daiteke kartelgintza, kanpoekintza bat, orduan, hor, bazeuen sormeneako, holako espazio handi bat, eta eskertzekoa izan zen. Ikustia pizka bat publizitatea perspektiba artistiko horretatik, ez da? Oso egon zen, eta nik uste dut baita danok gure taldean, bigarren ibilbideko taldean, hartu gotzalalako xarma bat publizitateari eta marketingari eta markagintzari oso egon zela, oso giro politia egon zen, eta orduan oso gustora ingen. Eta laburra beste ibilbidekoek egiten duten zerbait bada ere, osea, beti izan da unibertsitate ontako olako una de las joyas de la corona. Fin labur baten ekoizpena prometitzea, oso desiragarria da, ez da? Gidoia egitetik, zerotik bukaera arte. Igual, komento bidana danok ukigebela gidoigintzako klase batzuk, lehenengo ibilbidekoak, sormenekoak eta komunikazio digitalekoak eukioen gidoigintzako klase batzuk, izaskun arandiak emunoskunak, eta hortik urten zian gidoi posible batzuk, eta orduan lehenengo ibilbideko talde honeiri emuisatein gidoi horreik, eta gidoi horreik bermoldatu, berridatzi, berrastertu ondoren, pentsau behin, itia... lau korto ezberdin urten zian, eta horrei betu modulo jota luziak izan zian, lau hila betez edo. Lan pila bat egin behar izan dutela. Lan pila bat egin behar izan zutela, baina adibidez orain korto labur hoietako bat labur biran sartu da. Gisa, muskil. Batzuetan ikusi ahal izango da. Orduan. Eta normalian gero, laugarren mailan, bigarren ibilbidekoak antolatzen dugune... Zinema. Ez dakit hori ekarri duzun, laugarren mailako. Aurrera. Bota. Kulturek Italiak antolatutako hori da zinema. Zure jertxian ikusten da moduan, jaialdi baten izena da zinema. Pixkat, gu egon ginen hirurok aurreko urteko antolakuntzan. Aurtengo. Oindik ez dara inbeste pasa. Ez multen dugu baietz, baina ez. Zinema Euskal Film Laburren jaialdia da, Aretxabaletako kampuseko laugarren mailako ikasleek antolaketan duna, eta horten, gurituko xaku, 2023ko edizinua antolaketia, produkzio lanak, programazio lanak, komunikazio lanak, danetik inu. Nik uste laburpena dela, danetatik asko. Danetatik asko, eta ne ustez izan da, ikasketa prozesu oso handixa. Oso handia. Eta oso guaixa, zatik lantalde moduan funtzionaitia, behin, ez du komento, baina, hasierako urtetako moduluak motza dira, eta gaur laugarren mailan, hirugarren mailan eta laugarren mailan zauzenian, moduluak asko luzaketan dira egunetan, astetan, eta inkluso jabetetara luzatu lehizken moduluak izaten dira. Orduan, Zinema izaten da urritik hasi eta urtarri arte luzaketan den modulazo bat. Orduan, horta artean dauzen lan ezberdinak egiteko talde kantolaketan gara, eta talde horretan atatzen du aurrera. Normalia, modulo luze horiek izaten diala hain luziak, modulo potentiak dialako. Bai. Ordu gehienak eskatzen dituzten lanak, luzeagoak dira, naturalki. Orain azaldu ditxukula gradu bakoitzeko... Baina iratitxo, igual faltaxako laugarren mailako bigarren ibilbidekoa. Lehenengo ibilbidekoa. Lehenengo ibilbidekoa. Hau zuei utziotzu eta aukeratzen, bat. Bestiana? Bai. Hombre, laugarren mailan izan duten espezifiko bakarra, izan da formatu berrien ekoizpena. Bai. Formatu berrien ekoizpena. Neri hori enbidia pizkat emon zitzaidan, Bai, formatu berrien ekoizpenean, inbide behin, gaur egun telebistan ikusten estan, eduki berri bat, gaur egun,
eskuragarri ez dauen eduki eta formatu berri bat asmau. Baina telebistan bukatu daitekena edo ez. Edo ez. Hora, esan du telebista, baina ez. Eta orduan, esatu guztaiken ikusten duzuna sare sozialetan edo telebistan edo gaur egun interneten, sortuzuk, olako eduki berri bat. Orduan, erronka hori hasieratzatemun, eta hortik, ideia garatu, eta errealitate bihurtu arte, inebein. Lehenengo prototipo bat egin zuten, claro. Eta gero horrekin aurkezpenak egin, eta karo, benetan garatuta dauzen ideiak eta baliogarriak izan daitezken ideiak dira. Orduan, horregatik, produktorak edo enpresek edo gero programak benetan egiten dituzten langileak ideia horiek erosi egin ditzaketela, edo jendia kontratatu, orduan. Izan zan pizka bat, hori, formatu berriak esploratzeko niri behin bidixen. Espositoria. Beste kurtsoren baten, gertatu da, atera diren proiektu horiek, karrera amaitu ondoren ere jarraitu izan dutela, ez? Nik hori entzun dut behintzat. Hori nabariagoa da nik uste burmetraietan, porque bai dakate rekorrido luziagoa. Orduan baina beitu, adibidez, batzuk sortu daue horrelako Instagram kontu bat, eguneko berriak azalduko dagoena, edo kuriosidadeak azalduko dagoena, eta horrekin eta horrekin aurrera itea gura daue, eta hor euren proiektutxua klaseko lan batetik hasi izan arren aurrera itea gura, orduan, sortzen dira gauza asko etorkizunerako baliagarria dianak. Azako luzaketan gabitz, eta venga. Ez que lehen esan ditugun bezala, gauza asko genitu nosaltzeko, baina oin jolasa. Azteko, kooperatiboa, euskalduna, bizialdi osorako ikastuna, aktiboa, kritikoa, eraldatzailea, eta azkenik, ahozko komunikazioa. Hau dira karri dutzueten, ez dira ikasten baitzak, jonek ere esan dugu. Kompetentziak dira. Eta ordan inbiu, azaldu duen modulo bakoitza? Modulo bakoitzari jarri kompetentzia bat. Bat eta bakarra? Bai, bat eta bakarra. Hori ingo dago, pizkat zailago. Argazkilaritza. Argazkilaritza. Nik esango neben aktiboa. Neu edo hori edo eraldatzaile? Eraldatzailea baita. Zan irekitzeko eskaera bat. Osea que... Bat ingo neban aktiboarekin. Esaten nik aktiboa esan dut gehien bat lotzen dutelako ekaitz behaekin asko, ez? Nola, ekaitzek bultzaketan oskun, lehenengo aldiz hartu duzu kamaria, traste hau, atara argazkiakola, zaiatu ataraten hola, ekarri eruan, proba honekin, urten kalera, guazen kalera, atara argazkia honeri. Lotxia etxian utzi, lotxia ez dago. Bai, fan kontzertu batera... Zentzu hortan kaina ematen zauen, Argazkilari izatea guruzu, fan kontzertu batera eta hasi argazkiak ataraten. Klaro, hola, ziko zara, eta ra. Eta orduan, ekaitzen modulu izan zen apur bat. Bai, ados egon naiteke aktiboarekin. Aktiboa izan zen. Aktiboa eta oso guai izan ere ustez. Orduan, baina nik aktiboakin lotuko neben modulo hori. Bi aktibo... Eta, zuriaz esan, Julen? Aktibo esan dut, baina esan bakarra, baina aktibo gaienduko da, nire kasuan ere. Vale. Venga, bigarrena, entretenimendu saioa. A ber, zentzu falta xaku? Kooperatiboa, hori kooperatiboa. Euskalduna, bizialdi osorako ikastuna, aktiboa, kritikoa, eraldatzailea, eta... Nik uste ez dela egongo lanik, non gehiago dependiten dozun beste zeure lankidetaz, telebista programa bat muntatzea baino. Jende asko behar da, eta jende guztia jakin behar da, zer egin behar dauen, eta ahal izan ez gero, posik egon behar da egiten dagoena ekin. Orduan, geroz eta talde sendo eta hobe bat sortu, orduan eta hobeto. Ni ados nago esaten dozuna egin. Eta baita uste dut, hori, kooperatiboa zentzuan, zuk zure aldetik jarri biozu, beste bate beste aldetik jarri bio, baina danok uki biozu erantzukizun iguala, erronka hori aurrera atarateko, ez da. Eta hauzan, da proiektu bat ikin dozuna, 12 personako lantaldetan, eta lantalde horreik autogestio bat aurrera bateko, lantalde txikinagoetan osatu behar zarei, orduan, da... Claro, eske pentsagu gatozela, igual, ingeleseko aurkezpenak gehienez 4 pertsonengo taldeak egitetik, eta bapatian, pum, telebista programa bat gaina, osea, zerbait importantea bezala ikusten duzula. Eta gero nik, beste bat guran hemen esatia, baina...
Ba, nik oso komunikazioa desartuko notzan. Osko komunikazioa, bai. Gainera gu egon ginen entretenimendu saioan bere egon zen aurkezle, Bai. eta ni horatzea ere egon nintzala... Kolaboratzaile, orduan esperientzia egin zatoz. Bai. Kriston lotxaukitzen eban hitz egiterakoan, jo, nik behintzat ikasi neban. Bai. Eta nik esan bineben kritikoa. Zatik, izan zen lehenengo aldixa, hasi ginela dana kuestionaien. Zein jarriko dugu kamara aurrean, zeri buruz ingu berba. Zatik ingo oneri buruz berba, zatik ez du ingo oneri buruz berba, ez? Zatik aukeratu geben gaixak, zatik aurkeztu bihu notizia honek, zatik inbiu berba Durangoko azokan inguruan, eta ez duiten berba Madrileko kongresuan pasekin danakin. Hori da, la bendición y la maldición. Bai, baina, lehenengo aldiz, konstiente izan ginen, gidoia ingeben lantaldian, eta ondoren nik uste danera trasladu zela, edo al revés, danera trasladu, eta gero ondoren gidoia egiten kritikotasun hortatik ingeben, zala, zatik inbiu gauzak, zati defendibiu inbiun produktu hori, hola, ez? Orduan, izan zen kritikuan eretako be izan zen. Venga, bakarra zala, Venga, bai. Irugarrena, labur metraia eta marketing kampaina. Neu oso ondo pasatun. Bueno, baina gukor marketing... Marketing kampaina. Suposaten dut, bai. Osea, ez daukazen txurik fin laburrei buruz izaitea. Errekin ez baditugu. Vale, bai, horea. Bueno, orduan, marketing kampaina eta praktikaldiari, kooperatiboa, euskalduna, bizialdi osorako ikastuna, aktiboa, kritikoa, eraldatzailea, ahozko komunikazioa. Hemen bai eraldatzailea. Bai, bale. Bai, Julen. Nik eraldatzailea eta bizialdi osorako ikastuna. Eta bakarra balitz? Bizialdi osorako ikastuna. Bueno. Ne uste horregatik, ezta? Pixka bat, publizitatea eta sormena lotzea rekizito bat izan zalako. Bai. Eta hor, pizka bat, batez behigorrek asko sustatzen zauelako, kutsatik pentsatzea dena, eta... Eraldatzaia, eta azkenean zukin bizebelako zuk eskuartean zaukan produktu hori eraldatu, beste modu batera ez, nun eraldatu bizeben, saldu bizeben, marketing kampaina bat inbizeben, kaptazio kampaina bat, talentua kaptatzeko kampaina bat inbizeben, eta hasi bizinen marka hori eraldaketan, edo enpresa hori, edo ez, zure hori eraldaketan zentzu bat emuteko itxezeben marketing kampaina anari orduan ni ados nagorrekin, bai. Ni jarriotzat bizialdi osorako ikastuna, baita esperientzia pertsonal moduan zelan jakin behar izan genuen goizean klasera, lanera jutia eta gero hartzadez klasera, eta bai. Pixkat horrekin lotuta bizialdi osorako ikastuna jarriotzat. Bale. Eta azkenik, Ue Cinema. Ue Cinema. Ue Cinema. Hore bada kooperatiboa, Hori da oso... Baina kooperatiboa aurretik geneukan, orduan... Errepikatu kompetentziak? Errepikatu daitezke bestela, Kooperatiboa, euskalduna, bizialdi osorako ikastuna, aktiboa, kritikoa, eraldatzailea eta ahozko komunikazioa. Bat bita, hiru. Kritikoa. Bizialdi osorako ikastuna. Bizialdi osorako ikastuna eta... Kritikoa. Kritikoa? Bai. Nik, Julen, zatik zuria. Hombre, hainbeste gauza egin behar izan genituen, nun oso beharrezkoa zen lurperatzia. Osea, lurra hartzia eta zatia. Bai. Orain hau, eta gero estia. Bai. Ez genuen lortu, askotan. Baina, oso konsiente izan ginen egin behar zala. Eta gertatzen ziren gauza guztiak ez ziela desgrazia, osea, mundua bukatuko zauen desgrazia bat bezalakoa. Bai. Itxasok gure tutoriak esaten moura relatibizau gauzak. Relatibizau gauzak eta gauzari emuin dakon importantzia. Hamendik, musuik beroena, itxasori. Pixka bat, pertsona helduak bezala, pentsatzen... Itxasori, Maialeneri eta Ibaneri bebai. Eta, nik idatzit, esan dut bizialdi osorako ikastuna, zatik niretako izan zen, benetan, beste proiektu da namura, baina zan laugarren mailan hartzen zeben erantzukizun bat ikusentzunezko sortzaile askokin, ez? Sortzen zeben jaialdi bat, nun jentiak bere lana bidalketan hemen, eta jente horreri erantzun bat emun bizotzan, ardura bat hartu zeben jente horrekin, eta erantzun bat emun bizotzan, eta orduan, niretako izan zen lehenengo aldiz, ingebena
Jo, ez da, benetako diruakin jolastu, benetako denporekin jolastu, gentian proiektuekin, jolastu ez lanin, barkatu ez gure esatia, jolastu gure esatia lanin. Ingebela benetako jaialdi baten lan, ingebela benetako produktore eta ikusentzunezko sortzaile batzukin lan, benetako finantziazioakin lan, eta horrek danak muloskun arduriak nik uste dut, eta talde girua lan egitea, eta horrek nik uste danak bizialdi osorako ikastu. Nire horregatxik peixkat, bentzat kooperatiboan, nahiz eta ja aipatu dugu, eske izan zen, dan antolatzia, zerotik, taldian... Bai. Eta ardura asko hartuta. Bueno, Irati zer, listo? Hauza, honeizian gure etxeko lanak? Oso laburra zan berez. Bueno, oso laburra zan, baina luzatu gara potente. Jolastu baino intenso garri gaituzu, esan nahi dute. Bai. Bai. Hombre, Irati zuetorri zara hemen guri laiketa eta ja jarri gara... hori da. Sentimental. Bueno, bagara, baina geixen bat gara divertigarriak. Zer esamine, Irati bazkerrik asko oso gai egon da dinamikia, nik espero dut, etorkizuneko ikusentzunezko ikasle honeri, bolako, ez? Honekin gutxienez, ilar bate mutia edo ezagutza interesa pizteko lau gertakari garrantzitsuena jarri ditugula. Bai, baina Julen, esan biorena da, bastante geixo dauzela, bastante beste lago atal edukiko dagoela podcast honek, orduan animaian zau, podcast honetako atalak ikustera. Eta benetan esperientzia hau osatzen dituzten gauza interesgarrienak, txikikeriak diela guztiak. Eta txikikeri hori guzti buruz, sartuko gara itzeiten urrengo kapitulutan. Urrengoan, zehazki? Bai, urrengoan ikasle bizitzan inguruan berba ingu, eta horretarako bi gonbidatu eukiko dugu. Ez du horrelatuko urren izenak, urrengo kapituluan ikusiko zue, baina, hemendika hori, animaitia guru, urrengo kapituluan ikustera. Eta hori, disfrutau eta egongo gara. Hala, urren arte, agur!